Kaixo, gu jakintza ikastolako ikasleak gara, eta galdera batzuk egitera gatoz. Lagun asko aldituzu azoketan? Bai bezero eta baita eostaieke bai, lagun asko. Horri laundu joz, Araman bizitzeak zure lanbidean lagundu alizu? Bai, igor bai. Nora bertan ez da enpresaria hundik eta bertan bizi barra hau. Hau, katxarro. Zein da zure lanbidea? Barazkiak. Denbora librea ba aldaukazu? Oso gutxi. Daukezunean ze egiten duzu denbora librean? Deskantzatu. Raner. Ze botatzen duzu faltan? Faltan? Ba laguntza gehiago igual. Lan asko dago eta laguntza igual. Orduan denbora gehiago igual izango nuen honentzako. Ze bat nahi zenuen Araman bizi? Hemen jaio nintzen da hemen jarraitzen dut. Eskerrik asko gure galderak erantzuteagatik, urren arte. Urren arte. Kaixo, gure jarritzazki ikastolako eta bi hau den eramatatu kulturari buruz informazioa baino ez da ezan ere gure eta adizku berreratzen Bizkia zuen? Bai. Oso ondo, galdera lasa. Zer kuesta? Araman, herriko patroia da San Martin. San Martinko festak egiten dira azaroan 11 egiten dira. Asko divertitzen. Noski herriko festa dira, ondo pasatzen dugu herriko festatan. Beste herritan daude ohitura asko, eta Araban badago ohitura batzuk? Bai, badago ohitura. Urtero herriko festan bezperan, gaztainak erretzen ditugu jende guztiarentzat. Gaztainak, sarrago eta ardoa nahi dunak egin. Eta ohituratik zuretzat zein da garrantzitsuna? Barkatu? Ohituratik zein da zuretzat garrantzitsuna? Ohituretatik? Adibidez, herriko kasu, gaztainena da. Ohitura urtaskotako ohitura bada. Esan dezagun, Araman histori guztiak egin dara ohitura hori. Gaztainak erretzat eta jende balde, jendearentzat. Jende ospetsurik badago? Araman, jende ospetsurik? Momentuan ez daukagu ospetsurik, baina aurki gazte bila adoztatzen dira eta segurri dutela izango, segurri. Araman dauzkezu hizkuntza asko dauzkezu. Euskera erdera, eta txinatar familia dauzkezu baita, euskera erdera, ingelez ez eta txinatar ez hitzeiten. Ika bago? Ika, hemen danen hitzeiten dugu guk Ika. Euskera izka jatorra da, ez danen hitzeiten dugu. Kaixo, gu jakintza ikastolako, Kordizeko, laugarren gara eta galdera bat uzkitzen dut. Eta zure guztun bezala kirola buruz dut. Oso. Lehengabe baten zen motalako kirolak ikusten? Bueno, nik uste dut kirolak beti egin diela, lo que pasa que orain igual dago afizio gehiago, ezta? Edo gehiago egiten die, baina kirolak beti berdintsuak izan dira, ez da orain berriak ere egon, izan modan gauden asko. Eta horregun zen motatako kirolak egiten dira? Gaur egun jende asko bintzat herrikoan ikusten da, ezta? Eta gero pisuka eta futbola, zuek ni baino beteago jakin gaituzue, Badau kirolak. Bueno, baina aurten, ja dute badamatza, Araman, ordizkitik etortzen dira eta ematen dute Eta nola egiten dira? Polikirol egitik etortzen dira, ordizkiko polikirol egitik. Orain aurten, lortu behar dugu edo egin behar dugute gimnasio bat iriki behar dugute hemen Araman. Orduan, elkarteak izan dutenik. Baina, hemen Iriarte aretoan izan behar dugu kirola egiteko. Zure ustez ona da kirola egitea? Oso ona, osasunantzako oso ona.
ez bakarrik fisikoki, baizik eta mentalki ere asko laguntzen du kirolak egitea eta movimentun egotea. Eta zuri zer kirola egitea, gustatzen zaizu gehien? Nik korrika egiten dut normalean. Eta baita orain gap egiten nago eta asko gustatzen zait. Konparatu dezakezu, guain da urte batzuk ala gaur egun zenbat jende ibiltzen da kirola egiten ez. Baina nik uste jende asko dagoela kirola egiten, oso modan jarri da korrika egitea eta bizikletan ibiltzea, edozein egunetan ikusten duzu giro honekin behintzat jende asko ibiltzen dela. Oinez. Oinez bai, asko. Eskerrik asko gure galderei erantzuten. Agur. Ordiziako jakintza ikastolako ikaslegea eta galdera batzuk egitea gatoz. Galdera hauek esan dizkizu buruzela kirolari buruzko izan. Oso, Bereziko garen egun. Zer motatako kirolak egiten zien? Hemen? Herrian, Araman, Bai. Zer motatako kirolak egiten zien lehen? dena garai batean, herri hontan dira, idiak azten dituztenak dira herri hontan, eske iria postuak egiten ziren, garai batean. Iria postuak, eta baita egiten ziren frontoiko postuak, eta horrelako gauza. Eta gaur egun ere bai zer kirol mota egiten dira? Gaur egunen bakarrik dauzkagu, frontoia daukagu. Hasi eske bertan egiten direna frontoia izaten da. Haman badauku klub bat. Araman dau, elkarte bat dau, sozio bat da, Eta nolako izena? Arrikutz dau izena. Zure ustez ona da kirola egitea? Noski, kirola egin beharreko gauza bada. Eta zuri zer kirola egitea gustatzen zaizu? Neri gustatu, bizikleta eta mendian ibiltzea gustatzen zait. Konparatu den garai baten eta guain gaur egun zenbat jende ibiltzen zen kirola egiten. Gaur egun esan dezagun jende gehiago egiten dela kirola. Listo? Jon, Eskerrik asko gure galderei erantzutatik. Listo, ordu. Eskerrik asko. Kaixo, gu jakintza ikastolako ikasleak gara eta galdera batzuk egitera gatoz. Araman giro ona aldago? Oso ona. Zergatik bizi zara Araman? Nei Arama asko gustatzen zait. Herri txikia da, baino oso polita orduan. Horregatik bizi naiz Araman lasai eta ondo bizitzen delako. Zer gauza gustatzen zaizu gehien Araman? Araman, osasuntxu bizitzen dela eta giroa eta dena, eta polita dela baita ere. Zure ustez zer gauza falta dira Araman? Araman, gauza falta die, dendatxo bat edo zerbait jola, baina, beste gainantzen, dana gertu dau. Eskerrik asko gure galdera erantzutatik. Ondo ez horregatik. Urren arte. Bale, eskerrik asko. Kaixo, gu jakintza ikastolako ikasleak gara eta galdera batzuk egitera gatoz. Araman giro ona aldago? Bai, oso ona. Zergatik bizi zara Araman? Ni betidanik bizi izan du naiz Araman. Zer gauza gustatzen zaizu gehien Araman? Denak ezagutzen garela eta herri txikia nola garen, aukera elkarrekin egiteko aukera gehiago daukagu baita. Zure ustez zer gauza falta dira Araman? Zer falta dira? Herri txikia danez, herri handik dauzkaten gauza asko ezin ditugu eduki, adibidez, pistina bat, gimnasio handi bat, denda pila bat, eta holako gauzak ez ditugu, baina, ditugu beste gauza batzuk igual, zuek edo hiri handitan bizi denak ez dituztenak, ezta? Bai. Eskerrik asko gure galderak erantzuteagatik. Zuei, eskerrik asko. Agur arte. Kaixo, gu jakintza ikastolako ikasleak gara eta galdera batzuk egitera gatoz. Lagun asko aldituzu azoketan? Bai, asko.
Araman bizitzeak zure lanbidean lagundu aldizu? Bai, asko. Oso ondo bizi naiz, lan asko indet hemen. Zein da zure lanbidea? Ni guain, jubilatuten hau. Oseak, ja, utzitan hau lanari. Ze botatzen duzu faltan? Nik, bueno, semea, teilobak, ordizin bizi dieta, hemen bizi bari oso ondo. Zeba nahi zen Araman bizi? Pues, herri txiki eta politi dalako, eta oso lasai, eta oso ondo bizitzen dalako zemen. Eskerrik asko gure galderak Vale, erantzuteagatik. zuei. Agur.